Gure talde bezala, gure helburuak dianak dira, triatloia kirol bezala pixkat sustatzea, eta hor gauden zuek komentatzen zuen bezala ero kuadrioi nolabait ere, gure ilusio horiei irtera ematea. Orduan, gure jarduera pixkata euskal zirkuitoko bai duatloi eta bai triatloiko frogatan parte hartzea, jendearen ezaugarrikatik, jende gehiena heldu egealako eta pixkat gure asmoa oraindik kirola egiten jarraitzea delako eta barruan konpetizio har hori oraindik daukagulako. Eta gero, partaidatza aldetik ere taldean kide asko dauzkeu, mendi inguru gustatzen zaiona eta lehiaketa mundu hortan sartu behanak. Eta gero, neguko triatloetan, adierazgarri bezala hementxe daukeu biron, goiko mailan dabilena. Errekonozitzeko bere ustetako lan hori, pixka bat, horrein bezala, pixka bat klakita bat egin diagu eta beste ino Nik uste emaitza ona lortu ditutela, bai estatu mailan eta baita internazional mailan. Ez da inoiz ateratzen dana, nahi ezun bezala, beti gehiago nahi dolako. Baina, izan guztan noin dago gil, eta berriz eskertzea izuet emandako laguntza eta baita rekonozimentu duen. Orain, baloratu horra beten da, urrengo urten zein, ez da? Ezkeinen aurten listoia oso altu jarri dut, kompromiso ondia da, askitu guztien, ez da? Eta, orain hilabeten nik jolasai, ikusi goten da datorren urtera begira, apostu berdine egin, edo jarraitu igual lehenko martxan, bestelako lasterketa egiten eta igual kanpoko lasterketan bat, baina hori horretik izango da, bai, familien egoran arabera, lanak noan adien, laguntzak, ezkeneko faktore asko da. Eta, orain lasai negien, baina, ezkeneko aste honetan enekin, baina guztaien izan behar da mendiko duatlon alta montaña hotxeiten den, munduko txapelketa ospatzen da, 4 urtetik behin izaten da, eta nik konturatu da benu, eta guztaien izan behar da. Eta, gau, hilabeten niko berri, baina hortxe azaldu da, eta saiatu behar nahiz horri hartzen.